gaur pelikula egingo balute Jonek eta Josemari, nik uste loreak enordez sagarrak izango litzakela, desiatzen hau, sagarra probatzeko, eta hori ez gaurko momentu hau baino gauza politiagorik imaginatzen, loreak pelikula izaten ari den arrakasta eta harrera ospatzeko. Eskerrik asko. Nik esan behar dut oso unkituta nagoela, hemen egoteagatik. Ni eremu industrial batetik nator, Basauritarra naz, Bizkaitarra. Gu sagardoagaz, zerikusi teorian gitxi, baina ez dakizue zenbat autobus urten dizen Basauritik hona etorteko bertoko sagardoa dastatzera. Eta ni horietako askotan etorri izan naz, ez dakizen bider, eta astigarraga eta bertoko sagardoan pentsatzean, burura etorten jata euskera bera, niretzako, nire euskaldundu prozesu propioa, ezta? Askotan etorri nazona, bertoko sagardoa dastatzera, euskalteiko ekaz, euskaldun berrian nazelako, ekatxotxera eta sagardotegien sagardoa dastatu, eta esan behar dut, niri sagardoak nire euskera prozesual asko lagundu doztela, mingaina askatzen eta lotxa jaltzen, eta... Itziar, ezkuru ere gurekin da. Itziar, zuk ere magina bat sagardo dengo zenuen, ez? Bai, sagardo erandez, baina aitortu berretena da sagardo tei bat egin nazela sekula zan, afai batian, no, bazke batian. Sekula ez? Sekula ez. Bueno, nire adin ikusita, oso zergatik handan, baina oso gogorko dut sagardoa. Erraz eraten dan, erarizia da, ze handi gabe, alkohola handi gabe, eta aproposatu betzen nik, datzen dut eta aproposatu. Ni nire herrizanik eta jara naiz, eta ni nire herrizan izan ditut zagardotuzak. Bastante gainaz, gozabe. Bodegetan eoten zian, eta kanpoan ikusten kupera handi bat, eta orduko edadira zagartu zen. Azte bukaretan, bai, Zausti, Zumaitik, inguruko herritik jendezko juten zen, zagartu eratzea. Eta neokotzen nire aitona beti zagartu zen ezautu dut. Eta nire zoroko oso guztuko dut, zagardua. Eta hemen gaur dizitzen ikusteko zagardo teoria berze, nolakoa. Eta hortik gara, kontentu, porque nik enuen, nagorek eta esan duen zela, nuzekula pentsatuko torreko nizan ikan txotxitea eta lori, ezker lore tartian gartitza. Urtien bukaer eta urtien hasiera mandegu lore tartian, ez dakigu noaino aliatu behar. Eta, klaro, zantzue, 22 urte diala txotxiten dala. Eta jende ospetsozko pasada mendikan, danak. Eta, minok gehizenak gizasuniak zen dira bainazte. Gehizenak, nik uste bi emakumeak bakarrik entiela. Eta garazia zen, hori lori sorta bat jartzeko, Batxe pika ximelo bestia baina, Eta, oso kontentu naho. Eta, desitzen entena da, lorak ekrituen arrakazta eta fama hau, zagarduak urte guztian, urtien zehar, fama hau seikitzea. Gu baina, hogei jo. Eskerrik asko.